le han puesto ahí 4 coches en medio, les tengo que quitar, no obstante, pero de todos modos, si nos marchamos de aquí, se van a escapar de la iglesia, ¿eh? Cambio. 1976ko martxoaren 3an, Gasteizen, poliziak 5 lagun egin zituen. Procedan a desalojar la iglesia, cambio. De acuerdo, si lo desalojan por las penas, tal, si no, a palo limpio, cambio. Etzen istripu bat izan, etzen liskar bat izan, sarraski bat izan zen. Está detenido, entonces, por las afueras tenemos rodeados de personal. Vamos a recuperar las armas. Sacarlos como sea, cambio. Egun hartan, milaka langile greban zeuden. Hiriko lantegi, tailer eta enpresetan egiten zuten lan. Oinarrizko zerbait eskatzen zuten. Soldata duina, lanaldi justua, lan eskubideak eta askatasun sindikala. Frankismoaren amaiera hurbiltzen ari zen, baina errepresioa oso bizirik zegoen oraindik. Greba hura etzen bapatean sortu. Asteetan zehar, asanbladak egin ziren, antolakuntza kolektiboa sendotu zen. Auzoen eta lantokien arteko elkartasuna indartu zen. Gasteiz inoiz baino antolatuago zen. Martxoaren 3ko arratsaldean, 4.000 pertsona baino gehiago bildu ziren asanbladan, Zaramagako el San Francisco elizan. Poliziak eraikina inguratu zuen eta gas negar eragilea jaurti zuen barrura. Jendea erdi itota ateratzen zenean, benetako balegin tiro egin zuten. 5 langile erail zituzten. 100 pertsona zauritu zituzten, asko balaz. Inor ez zuten epaitu. Inork ez zuen erantzukizunik hartu, baina indarkeria etzen egun hartan amaitu. Hurrengo egunetan, martxoaren 3ko sarraskia salatzeko protestetan, poliziak beste 2 pertsona hil zituen. Guztira, 7 hildako eskubideak defendatzeagatik eta justizia eskatzeagatik. Gertaera haiek betiko markatu zuten Gasteiz. Martxoaren 3ak erakutsi zuen herriako antolakuntzaren indarra, langile mugimenduaren gaitasuna, historia aldatzeko. Eta argi utzi zuen memoria tresna politikoa dela. Gaur, Gasteiz ez da ulertzen borroka hura gabe. Martxoaren 3a gogoratzea ez da iraganera begiratzea soilik. Duintasuna, justizia eta eskubideak defendatzea da. Hemen eta orain.